Zer nolako garaipena gaurkoa ez da? Bai, oso garrantzitsua, ez, batez ere, zaila zalako, zelai honetan gutxitan irabazi dugu, edo aspaldi ez genuela irabazten hemen. Eta, bueno, ez diogu hasiera ona eman partiduari, ez gara ondo sartu lehenengo minututan, eurako beto sartu dira, gero pixkanaka uste taldeak berreskuratu duela bere nivela, eta gero bigarren zati handia egin dugu, ez, uste taldea hor bigarren zatian oso ondo gondala, ez. Berriro FDA, ageri da. Bueno, FDA, jokoa, uste ondo jokatu dugula, defentsan ere oso ondo gaude, taldeak oso gol gutxi jasotzen ditu, eta horrek ziurtasuna ematen digu, gero ere baloiakin uste dut oso fase onak izan ditugula, eta esaten dizudan bezala oso pozik egin dugun lanarekin, eta jokalariak egin duten lanarekin, ez? Eta gola ondoren, taldea oso finko egon da, akatsik gabe. Bagenekien ez ginela atzean sartu behar, ez? Eta hori izan, ez? Aurretik jartzen baginen jarraitu behar genuela estutzen goien, eta gola dugu, ez? Uste dute, bat eta hutsekin beti zaudela, justu hor, baina uste dute gero taldeak ez duela aukerarik jaso, eta nik uste partidu ondo bukatu dugula, ez? Eta berriro azpimarratzeko ere, zaleen... Mil esker, Eibarreko zaletu guztiei, ona etorri direnak, asko animatu digutelako, eta Eibarren geratu direnei ere, mil esker, ematen diguten laguntzagatik, ez da, seguru Eibarren ere animatzen egongo zirela telebistatik, ez da.